Bueno, arratsaldean. Ez zeren aurretik, mesede, etxelo zaparra bat hau aidenan urduri etorri diela. Bueno, ez terresa tablo bat ere egotzea, ez terresa horrein beste jenderen aurrean kantatzea. Nahiko lukete bersolari honenek horrelako plaza bat. Bueno, gaur hemen bildu gera 2018-2019 ikasturteko bertso jaialdia ospatzeko. Bai? Hemen egongo dira, alde batetik, Koldo Mitxelenako 5M gelako ikasleak, ondoren 6M gelako ikasleak, markolakoak, ondoren horrela ikastolara egingo dugu salto, bertan 5. mailako C gela etorriko da, eta ondoren bukatzeko 5D gela. Bai? Hasi baino leheno, eskerrak eman, errenderiko udalari, horrelako areto ederra bat uzteagatik, eta baita bi eskola edo ikastetxe ere gauzak horren beste erresteagatik. Eta besterik gabe, hastera goaz, beraz, txalo zaparra handi batekin, lehen ikona etorriko direnak izango dira, lasai. Gaur txalo pila tingo zute, lasai. Izango dira, markolako 5. mailako ikasleak, Koldo Mitxelenakoak, eta hauek, abestuko digute kirol ezberdinei buruz. Orain bai, txalo zaparra bat ere izan. Kaixo, gure kirola tenisa da. Tenisean aldute 2 edo 4 pertsona, ta jolastu aldute raketan dutenak. Eta irabazteko behar dira tantuak, ta jolastu aldute basuak taltuak. Kirolonen izena da eskupilota, eskuarekin behar da pilota bota. Jolastu eskupilotan, aldugu frontoian, animantzeko daude ikusleak goian. Kirolak izena du, jokei sortzean, primeran pasatzen da, ondo jolastean. 6 jokalariekin, aldagola sartu, diskoa mugitzean, tiroa asmatu. Futbolan jolastean irabazten ditugu, Championsa eta Liga inoiz galtzen dugu. Europan ligan dugu lehenengo puestua, beti gara gu eta irabazten duna. Jokalaria joaten dira partidora, paseak atzeraka hor egiten dira. Horrika joan behar, zara beste aldera, hori da ensaioa, behar gai dira. Jokalari dute, lortu behar da gola, ta atxenaldian edan Coca-Cola.
sartzeko gola asko, irabazteko dena jolastu beharko. Baloi gogorrekin ta bost jokalari, irabazita gero zuk deitu amari. Sartu behar delako baloia zazkian, zuk nahi dezun tokitik modu egokian. Lasai. Hona hemen dazta txiklea. Janaririk bai zuk ez badezu, etorri txiklearen bila. Beti berdina jaten badezu, hartu txikle biribila. Txiklea erosten duenak bai, saten duke maravilla. Pasta txuleta, postrea tarta, jango duzu pila, pila. Gure erabakia, hori espetadora. Hemen gaude ohe honetan, lokartu eta zurrunka. Zortzia jota dantzan azten da, bapatean hau saltoka. Beste botoia sakatu eta azten zaigu oihuka. Botoi berdea sakatuz gero, buruz bera zu koloka. Gure produktua haserrearen makina da. Haserrearekin baldin bazaude, hemen duzu produktua. Haserrearen makina data, botoia zuk sakatuta. Pilota ere ateratzen da, 20 zentimo sartuta. Alaita pozik biziko zara, produktu hauxe hartuta.
Gure produktua pincel magikoa da. Margotu eta momentu hortan bihurtzen da benetazko. Horixe zer da, esplikanazu, pozima beharko dez gaurko. Telebistatik entzun dut eta oraintxe nahi dut hartzeko. Sortea duzu, hementxe bat dut, datori hau zuretzako. Hona hemen xaboi magikoa. Garbitzailea balin bazea, xaboi berri bat daukagu. Xaboi honekin ziztu bizian, zikinkeritik nahi salbu. Nire gelako garbitzaileak goizean esan omen du. Xaboi honekin ziztu bizian, zikinkeritik nahi salbu. Baldin bazara oso alfea, hemen da gure atea. Soilik ireki ura izten da, hau bai da magia egitea. Ez dugu behar itxarotea, egazada erabiltzea. Hau bai produktu polita eta deigarria izatea. Egiten dugu. Baldin baduzu anai arrebik, ta zirikatu ezinik. Hemen dugun guk produktu honekin, desagertzen naiz orainik. Zure anaia etxean dabil, atzetik bila jadanik. Ta bitartean sofan etzan da, telebista ikusten dut nik.